ondorio asko utzi ditu gure herrian. Horien artean, preso eta ieslari politikoak. Kolektibo hauek, gatazkaren parte eta ondorio dira. Gatazkari irtenbide demokratikoa eman eta bake egoera bat ezartzeko prozesuak, denen parte hartzea eskatzen du, egiazkoa eta behin betikoa izan nahi badu. Baita preso eta ieslari politikoena ere. Horrez gain, konponbideak gatazkaren ondorioak gainditzea ekarri behar du, eta beraz, preso eta ieslariak etxera itzultzea. Gatazkaren arrazoia konpontzean da, zinez, honen ondorioak saihesteko giltza. Alta, preso eta ieslari gehiago ez izateko bermeak gatazkaren arrazoiei irtenbidea ematean datza. Amnistia kontzeptuak biltzen du honakoa. Preso eta ieslarien etxeratzea. Egoera horretara eraman dituen zioen gainditzean testuinguratzen baitu. Horrela bada, amnistia da gure iparra, eta preso eta ieslariak etxeratzea da gure eginkizuna. Gatazkari irtenbide demokratikoa, egiazkoa eta integrala emateko, bat egiten dugu Gernikako akordioak marrazturiko ibilbide horriarekin, eta arekin irmoki konprometitzen gara. Ibilbide horretan, preso eta ieslariak etxera ekartzean geure egiten dugun erronka saihestezina eta eginkizun historikoa da. Honako eginkizunak batzen gaitu. Ez aldiz, egitasmo politiko jakin batek ez eta ideologia bakar batek ere. Herrira mugimenduak ez du inolako alderdi edota erakunde politikoerekiko inolako menpeko loturarik. Areago, gure aspirazioa ez da politikagintzan aritzea. Preso eta ieslariak etxera ekartzeko helburuarekin bat egiten dugun herritarron mugimendua eraikitzea baizik. Hauek dira gure eskakizunak. Euskal preso politikoen aurkako salbuespen neurriak indargabetzea. Dispersio politikari amaiera emanez. Gaixorik diren presoak aske utziz. Biziarteko zigorra ezartzeko neurriak indargabetuz. Hala nola, 187/2006 doktrina derogatuz. Zigorraren 2/3 eta 3/4 bete dituzten presoak aske utziz. Frantzian preso direnei baldintzapeneko askatasuna aplikatuz. Eta azkenik, isolamendu mitar eta bakartze egoerei amaiera emanez. Euskal preso politikoen kolektiboa Euskal Herrian batzea, dagozkien eskubide guztiak bermatuak izanik eta prozesu demokratikoan parte hartzeko aukera eta bideak indarrean jarriz. Ieslari politikoen aurkako jazarpena amaitzea eta prozesu demokratikoan parte hartzeko aukera irekitzea Euskal Ieslari politikoen kolektiboari. Preso eta ieslari politiko guztien etxeratzea gatazkaren konponbide prozesuari loturiko ibilbide dinamiko baten garapenean. Guzti hau bermatzeko beharrezkoa da Euskal preso eta ieslari politikoekin eskuz esku, hainbeste sufritzen duten haien senide eta lagunekin eskuz esku, zein herritar oro, eragile zein norbanako bat eginda, egungo testuinguru politikoan argi eta garbi adieraztea, Euskal preso zein ieslarien eskubideak ez errespetatzean jarraitzeak Euskal Herriaren luze zabalean erantzun kontundentea eta nabarmena izango duela. Ez baita posible gatazkaren konponbidearen ikuspegitik azken garaiotan hartu diren hainbat eta hainbat erabaki. Euskal herritarrak honen aurka altxa behar dugu eta garbi adierazi ez ditugula bakarrik utziko eta haien ondoan izango gaituztela. Azken kartzelatik azken euskal presoa aterarte. Horretarako gure indar eta kemen guztiarekin lanean jarraituko dugu. Horretarako antolatu dugu asteasun bertan aurtengo herrira egunaren edizio berria. Ieslari politikoak bizi duten egoeraren jakitun izatea garrantzitsua delako aukeratu dugu asteasun. Gatazkaren alde batek bere ekarpena egiten duen bitartean, besteak oraindik errepresioa eta basakeria buruan dituela gogorarazteko. Egitarau polita antolatu dugu eta Eztondo Bailarako herritar denak gonbidatu nahi ditugu aipatu egunera.